Bueno, egingo duguna bestia, tamales tristea da. Aspaldi idatzi genuen torturaren aurkarko performaz baterako, eta oraindik abestu dezakegula. Pena. Zan ditut lurraren komunikazio tapadak oinetan ostoen kriskraz udazkenean oinetan pauso bakoitzarekin lastantzen dut ama oinetan bultzadak sentipenak bizipenak zauriak ditut nik aukera bide irekiak urruntzeko zugandik nigandik oinetan sentitzen dut nikotza oinetan sentitzen dut nik beroa zutik mantentzeko kirioa Zabelatik ateratako gizaki on baina lua zuen neskatzat hartu zuten galdetu gabe etero arauaren menpekun
mene male. Lurraren sabelatik ateratako gizaki on, baina lua zuen neskatzat hartu zuten galdetu gabe, etero arabaren menpeku mene male. Lurraren sabelatik ateratako gizaki on, baina lua zuen neskatzat hartu zuten. Eskatzat hartu zuten galdetu gabe, etero arauaren menpe. Lurraren sabelatik ateratako gizaki on, baina lua zuen eskatzat hartu zuten galdetu gabe, etero arauaren menpe kumene male. Lurraren sabelatik ateratako gizaki on, baina lua zuen eskatzat hartu zuten galdetu gabe, etero arauaren menpeku mene male. Duraren sabelatik ateratako gizaki on, baina lua zuen eskatzat hartu zuten galdetu gabe, etero arauaren menpeku mene male. Patriarca.
katua sutara bota zazuta. Eskerrik asko.